nahi. Gure lan ditu argazki pila bat, ikusten jakuntzea arte, eta hau da, nik argazki gintza nola ikustetan, nola bizidetan, horren lagin bat. Noen gala urte batzuk adibidez, atean nuen argazki liburu bat, eta ikonien ditun Veronika Mamal. Eta azeran pentsatzen duen saltzi, eta hola. Gero kontura nintzen, azkenin jaso nituen liburu horiek, hau nola salduko ez? Eta erabaki nuen trukatzea. Hau da, nik ematen ginen liburu hori nonpaik, eta behar izaten ginen, behar egindako zerbait, behar sortutako zerbait, behar nire bueltan emateko. Eta hori jaso nituen gauza oso polite, baratzako produktu ematen zizten, liburuek behar idatzitako, argazkiek, edo kuadroek, eta horra. Eta esperientzia hori guztago entzuten. Eta gaur nahi nuke, zuekin hemen ziagoetik ere proiektu esplikatzen, horrelako momentu bat bizi ez. Orduan, ekarritu nire azurki proiektuko argazki pila bat, eta nahiko nukena da, zuek hauetako bat hartu, nahi ez dutena, eta hona bazuten norbaiki oparitu, hona bazuten zeuentzako hartu. Eta orduan, altxau ikusi eta zerbait esaki zuten argazki hori zeuentzako hartu.